Nola sortzen da korrika bezalako ideia ero bat? Afari batian... Bai, afariak egon ziren, baina sortu zen AEK kanpaina bat behar zuen. Eta ideia izan zen, ordura arte kanpainak ziren jende guztia leku batera eramatea. Samamisera bai euskarari, kilometroan herri batetara, Marcha por la Libertaden Nafarroko leku batetara, orduan pentsatu genuen, kanpaina bera leku guztietara eramatea, kontrakoa egitea. Eta bai egiten zen errelebo karrera bat Bilbon. Da egiten zuen Club Deportivo Bilbao, karrera bat, errelebokoa. Baina, bueno, egiten zuten, ordu batzuk egunean, eta egiten zuten zeharkatzen zuen Bizkaia, baina zenbait egunetan. Esan gendu, hori ideia ona, Euskal Herri guztitik eta bar. Da, gero, problema handi bat zegoen, zela logistika. Bilatu behar ziren herri, zenbait herritan, jendeak lo egiteko lekua, lagordia, jendea eraman, ekarri, zela ningo dugu hau, hoberena horretarako da ez gelditzea. Horrela atera zen, horretarako hoberena da ez gelditzea. Eta gauetan, ez da, karo, bialtu behar dugu frontoiak ez dakizer, la letxe, gauetan ere ez gelditzea, eta gau eta egunez, eta horrela atera zen gau eta egunez. Baina hori horrela ateratzeko ausardia behar du. Bai, baina ezke bestela oso komplikatua zen.